Euskal Herrian, ororen gainetik belarra da nagusi. Lugaldeko azaleraren 60%, pentsez eta udako bazkalekuz osatua da. Nolaz? Hasteko erliebea horretarako egokia baita. Baina ere, belarrak klima, epel eta ezea izigarri maite baitu. Gu goxo estalki azpian sartzen garelarik bezala, xokolatesne bero batekin. Baina behiek eta ardiek ez dute txokolatesnea maite. Nahiago dute pentze erraldoi berdeetan bizi, alfergo osoan, belarra ase arte jaten. Ahatik, egun guziz gauza bera jatea, etxeko sakurra sorginez mozo jotzea bezala da. Hastapenean egingarri da, baina askifite pena ematen du. Horregatik iritsi zen Euskal Abereen azietetara Artoa. Ordu arte erdialdeko Amerikan bizi zen eta pentsatu zuen. Zergatik ez joan Euskal Herrira, bada ur, bada eguzki, naiz gaizki biziko? Eta horrela bilakatu zen funtsezko zereal, abereen bazkatzeko eta bereziki haien emankortasunaren emendatzeko. Baina 2000ko hamarkadan aspaldiko musikariek batzutan egiten duten bezala gariak erabaki zuen konbak handi baten egitea. Eszenatokia tritikalearekin eta beste lasto zereal batzuekin partekatu zuen eta paisaia berriz bete zuen kasik desagertu ondotik. Ogimetaren gaineko xoria bezain uros. Berriki, herriko ogia tokiko gari saila sortu da ogiaren egiteko. Eta Euskal Herrian gauzak ez diren ezerdizka egiten, koltza eta ekilorea ere bestara batu dira, aberei proteina onen ematera. Gainera, azken horien azitxipiak tinkatuz olioa egiten dute, izen berezia duen kooperatiban. Nuzte ekilili. Baina kasu, horiek guziek ez dituzte abereak bakarrik bazkatzen, euskaldunak ere elikatzen dituzte, eta gaineratekoak. Labur biltzeko jakin nahi baduzu zergatik azten diren landare horiek guziak Euskal Herrian ez da zaila. Euskal laborariak klimari egokitzen zaizkio, aberei pentsatzen dute eta jendeak ere elikatzen. Ez da lantxipia beraz zinez, mil esker!